JJ ezustearen ezusten ia iretsi zuen zigarroa, baina ez alduk ikusten zefe? Ikusi zer hartaburu, zek krokodilo eta krokodillondo, hemen ez egok ezer. JJ lurrean itzan zen, une hartan bombardaketa bat hasi balitz bezala. Oepean begiratu eta ikusi egin zuen, bai, ikusi egin zuen. Geldi, izugarri, hilda bezala, sabelalde eskatatsuaren mugimenduak bakarrik adierazten zuen ofidio bizirik zegoela. Atunpuska, iesago burutik zano, hemen ezegok hautsa besterik. Noiztik hasi haiz ameskeriak ikusten? Zefe, benetan esaten diat, benetan ari nauk. JJ bere bakardade izugarriari neurria hartzen ari zen une hartan. Ulertu zuen alferrik zela harta zetatzea, baita arriskutsua ere. Ogartu zen gora behera ura aurrez pentsatu ez bezalako itxura ari zela hartzen. Modu labur batez esanda onelatxu adieraz zitekeena. Bat, oepean kokodrilo bat zuen. 2, kokodrilo hark zapatak jaten zituen. 3, ez zen inongo zoologikotik ies egina. 4, krokodilo ura ikusezina ez besteentzat. JJak zenez pentsatu zuen oraingoz hobezela disimulatzea. Benetan, ari nauk zefe, Juanjotxo, lan gehiegi egiten duk ik, eta gainera ez zegok beti bakarrik bizi izatearik, arraioa, ik dibertsio pizka bat behar duk, eta neskaren bat aurkitu oso politak bazeudeketa, bizigu. Tira, pasa digero arategitik eta pare bat txuleta emango diat, gozeak akabatzen hago eta, oparia, noski.